Albistegiari heltzeko unea gaurkoan gizarte arloko gaiak izpide. Oldarraldi judizialaren kontrako manifestazioa egingo da azaroaren 4 Bilbon euskararen normalizazioaren kontra igaro hilabeteotan izan diren epaiak auzitan jartze aldera. Euskalgintzaren kontseiluak antolatu du protesta eta atxikimendu ugari jasotzen ari da deialdiaren arira atzo euskal sindikatu nagusiek eta lan munduko hainbat eragilek bat egin zuten mobilizazioarekin bat egiteko Bilbon bertan egindako agerraldi batean propio agerraldirako ondutako uharrean gogora ekarri duten eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa dela hizkuntza gutxituen normalizazioa. Eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa da hizkuntza gutxitu baten biziberritze eta normalizazio prozesuan. Izan ere, gure bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta beste parte handi bat inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura, zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du kontseiluak. Baita, langile moduan, euskaraz lan egitekoa ere. Goiz honetan berriz Euskal Konfederazioak agerraldia egin du Baionan euskararen erakunde publikoa osatzen duten 4 partaidei eskatzeko euskararen geroa segurtatuko duen hizkuntza politika bat proposa dezatela. Hain zuzen ere galdetu dute ea nola egin daitekeen 2050ean euskaldunen kopuru ehuneko 30 izan dadin. Gainera euskararen erakunde publikoaren izaera eztabaidatuko dute, hura osatzen duten erakunde publikoek onduko asteetan eta etorkizunean izango dituen baliabideak erabakiko dituzte. Bada Euskalgintzaren hitzetan gaur egungo erritmoan segitzea euskara hiltzea kondenatzea litzateke. Egitura horrek eta egitura horretan ditzen diren egiturek bidea zabaldu zuten pixka bat eta emaitzak lortuak izan dira. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz eta horrek gaitu asko kezkatzen euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi Euskararekin lotuta azkenak alan bada besterik osteguneko lerroburuetan aipatzeko urriaren 9an erandion aldamio batetik eroritan larriz zauritu zen behargina hile eginda orduan izandako zaurien ondorioz lab sindikatuak azaldu duenez. Horrekin batera jakinarazi du asteartean arrantzale bat hil zela Pasaian. Hala sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten 45 behargin hil dira lan istripuan Euskal Herrian. Labek azaldu duenez itxura denez istripuak gertatu zenean langileak ez zuen erorikoen aurkako babes sistemarik eta hori bereziki deigarria da amiantoa kentzeko prozesu batean prebentzio neurriak eta enpresarien partetik ezarritako kontrolak muturrekoak izan beharko liratekeelako. Sindikatuak gogorarazi du iaz 11 langile hil zirela toki garairen batetik erorita eta aurten 4 eraikuntza sektoreko lan baldintzak salatu ditu eta erakunde publikoak ere egin ditu egoeraren erantzule. Bestaldetik, bi sexu eraso salatu zituzten joan den astean Getxo hilaren 12an eta 14an Getxoko udaleko bozeramaileen batzarrak biak gaitzetsi ditu adierazpen instituzional baten bidez. Gainera esan dute bihar bi elkarretaratze egingo dituztela instituzionala eguerdian eta herritarrena arratsaldean. Behaldetik ertzaintzak baieztatu du larun bat goizaldean sexu indarkeria batengatik salaketa bat jarri zutela udaltzaingoan. Hala ere, esan dute hilaren 12an ez dutela gisako salaketarik erregistratu. Eta gaiz aldatuta, Kataluniako presidente Pere Aragonesekin bildu dira senatuan Mertxe Aizpurua eta Gorka Elejabarri eta Euskal Herria Bilduren bozeramaileak testuinguru politikoa aztertzeko eta Euskal Herriaren zein Kataluniaren etorkizuneko erronken inguruan mintzatzeko. Bilera horretan Euskal Alderdi Independentistako iturriek azaldu dutenez, egoera politikoa eta etorkizunerako aurreikuspenak aztertu dituzten Pedro Sánchezen inbestidurarekin lotuta Euskal Herria Bildu babesteko prest baitago eta RC eta Junts berriz amnistia eta autodeterminazioa megainan jarri da negoziatzen ari baitira. Hain justu Euskal Herria Bildurekin bildu aurretik Aragonesek beste bilera bat egin du RC, Junts eta PSeko senatari katalanekin. Gauzak horrela, senatuko aretoetako batean aipatu senatariekin bildu ostean hitza hartzelena izan da Aragones 10 minutuko tarte batean bertan adierazi du amnistia ezinbesteko
beharrezkoa dela abia puntu gisa Katalunia eta estatuaren arteko gatazka politikoari irtenbidea emate aldera eta ziurtatu du Kataluniak boto emango duela erreferendum batean. Modu honetan Aragonesek berretsi du eskuineko alderdiek diotena gora bera Katalunia Europako nazio zibiko eta demokratiko batela, bakean eta askatasunean aukera guztien artean erabaki nahi duena, demokrazia eta aitorpena oinarri hartuta. He vingut a comparèixer en aquesta comissió a defensar l'amnistia, a defensar el referèndum d'autodeterminació de Catalunya com a culminació de la resolució del conflicte polític, a defensar el benestar i la prosperitat dels ciutadans de Catalunya. En definitiva, he vingut aquí a defensar Catalunya, la Catalunya de tothom, de tots els catalans i catalanes, que independentment del que pensin, volen viure en llibertat, pau i justícia. Palestinarren eskubideak aitortu gabe ekialde hurbilean bakea lortzea posible dela uste duena zoratuta dago. Hiltzok esan zituen Palestinako agente nazionaleko buru Mahmoud Abbasek Nazio Batuen erakundearen batzar nagusian iragan iraiaren 21 bi aste geroago Gazako miliziek eraso egin zioten Israeli eta hankaz gora jarri zuten ekialde hurbilerako zenbaiten joko taula politikoa. Ondorietako bat izan da Saudi Arabiak geldiarazi egin dituela Israelekin harremanak normalizatzeko zituen negoziazioak, hain justu Tel Aviven eta Riaden arteko akordioa, geroz eta hurbilago zegoen honetan milizia palestinarrek erasora jo duten eta horrek zaildu egin du Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak eta Benjamin Netanyahu Israelgo ministroak eskualderako duten helburu nagusietako bat estatu juduaren eta inguruko herrialde arabiarren arteko loturak estutzea Palestinako auzia albo batera utzita. Deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there not sure. So we've got to overcome a lot of things. They know what حق الإنسان لا يوصف حق الإنسان يوصف حق الحيوان. Eta honekin lerroburuekin bukatu baino lehen gurera egingo du jauzin, gainera kultur arloari helduta izan ere Durangoko azokaren aurkezpena egin dute goiz honetan Bilbon. Da Protopaketaren 5. edizioa ospatuko da azaroaren 28 eta 29 musikaren eta familia ikuskizunen sektoretako sortzaileen, profesionalen eta programatzaileen artean lankidetzak sustatzeko asmoz. Zein da protopaketa hauen helburua? Da protopaketa hauen helburua da sortzaileak eta programatzaileak edo industriako profesionalak harremanetan jartzea kultur munduan bidea egiten laguntzeko edo bide hori errazteko. Danok jakin badakigulako kultur munduan bidea egitea ez dela bat ere erraza. Behin hau esan da Pro azaroaren 28an eta 29an egingo ditugu, bi egunetan. Azaldu dutenez, topaketari esker Euskal Herriko kultur aretoetan ekintzak prestatzen dituzten programatzaileek bertatik bertara ezagutuko dituzte sortzaileen lanak.
Bueno, azaroaren 28an familia ikuskizunei eskainiko diegun topaketa izango da. Hau Durangoko Bizenta Mugel bibliotekan egingo da, eta esan dudan moduan Berbar Euskara Elkartea eta biblioteka bera ditu bidelagun, eta azaroaren 29an musikaren txanda izango da, musikaren esparruari emango diogu tartea, topaketa horren inguruko izango da, eta Plateruena kultural aterpean egingo dugu. Prentsaurrekoan Beñat Gaztelurrutia Durangoko azokaren izenan eta Mai Arana musika bulegoa elkarteko lehendakariak egun horietan eskainiko diren ekintzak azaldu dituzte. Azaroaren 28a familia ikuskizunen proposamenak plazaratzeko izanik eta 29a musikarentzako espazioa. Eta orain bai eguneko lerroburuak aurreratuta iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea atzera bota dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legeari jarritako osoko zuzenketak. Hezkuntza munduak merezi duela etorkizuneko proiektua eta ahalik eta babes handinarekin joan dedin. Eta hori da, nik uste baita ere alderdi politikoak edo talde parlamentarioak bilatuko dutena. Eta da, ahalik eta babes nagusi edo handina aukitzea. Beraz, Euskal Herria Bilduk ezezkoan bozkatuko die osoko zuzenketei herri honi egokitutako ahalik eta lege honena eraiki nahi dugulako. Eta ezarritako hizkuntza helburuak betetzea. Horda euskararekin lotuta aipatu dugu lerroburuetan. Ere 2050erako euskal hiztunak 130 izatea bermatuko duen politika eskatu diote euskararen erakunde publikoari. Nola bultzatu euskararen biziberritzea, olako helbururik ez bada finkatzen. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea euskarak etorkizun bat izan dezan. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz. Eta sinergian lan eginez euskalgintzako aktorekin, euskarari etorkizun bat emaitea posible dela. Alta begiratzen duguna da jendarteak badura euskara egarri bat. Gurasoek nahi dituzte haien aurrak euskalunak izaitea, helduek nahi dute euskara ikasi, beraz jendartea bere anistasunean euskara egarri da, eta hori biziki seinale positiboa da. Orain egarri hori parean eman zaizkio beharrezkoak diren baliabideak. Aldiz, hezkuntzarekin bueltan unibertsitate sistema plana aurkeztu zuen atzo Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak Eusko Legebiltzarrean. Oro har 2026,2 milioi euro bideratuko dituzte unibertsitatera, azken planean baino 14,5 gehiago. Plana ezagutu ondoren, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek exigitu dute Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen eta ikertzaileen lan baldintzak hobetzea. Lan egiteko espazioak sortzea aurreikusi beharko luke plan honek, bai ikerketa, irakaskuntza arlo honetan eta oinarrizko unibertsitateen langileen baldintzak hobetzea ahalbidetu beharko luke eta azkenik losuaren baitan sortu zaigun arazo honi irtenbidea emateko aukera kontenplatzea nahiko genuke. Helburua gure ustez ez da izan behar daukagun ezer ordeztea, baizik eta komplementu bat jartzea eta kalitatezko hezkuntza online bat ematea Euskadin eta Euskaditik. Guztiona izan beharko lukeen konpromisoa da.
Gauzak horrela Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzaileek pasaren urriaren 11an egindako grebaren balorazio positiboa egin dute goiz honetan eta lanuztearen jarraipena 90%ean kokatu dute. Mobilizazioen arrakasta ikusita, errektoretza eta Jaurlaritzaren hezkuntza sailarekin biltzeko eskara erregistratu dute baita ere. Era berean, hurrengo astean burutuko den zerbitzu publikoetako langileen greba deialdira atxiki dira zerbitzu publikoen eta langileen lan baldintza duinen defentsan. Sindikatuen arabera, pasa den urriaren 11an Euskal Herriko Unibertsitatean deitutako greba arrakasta nabaria izan zen. Azaldu dutenez, 1200 irakasle eta ikertzaileek mobilizazioetan hartu zuten parte eta lanuztearen jarraipena 90%koa izan zen. Egindako balorazioan, irakasleek errektore ordetzaren jarrera kritikatu dute ere. Jarraipena 4%an kokatzerakoan, errealitatea desitxuratzeko saiakera leporatuz. Neurri murriztaileak eta lan baldintza prekarioak salatu dituzte. Hilean 800 euroko soldata jasotzen ari diren langileak eredutzat hartuz. Egoerari irtenbidea emateko, elkarrizketarako deia zabaldu dute. EHUko irakasle ikertzaileek emandako erantzun masibo horren ostean, biltzeko eskaera erregistratu dugu. EHUko errektoreari zein Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuari zuzenduta. Grebara eraman gintuzten aldarrikapainen aurrean zer irtenbide proposatzen dituzten galdetzeko. Baita sindikatuen aldetik proposamen zehatzak egiteko. Argi daukagu orain arte izandako alde bakarreko jarrera ezin dutela mantendu. Arazoei muzin eginez eta beren erabakietan beren burua justifikatzen saiatzen. Norabidea aldatu behar dute eta EHUko langilei zein euskal jendetarteari begirako neurriak hartu. Gauzak horrela, Euskal Herriko Unibertsitatearen irakasle eta langileek hurrengo urriaren 25ean Euskadiko sektore publikoan deitutako grebarekin bat egingo dutela iragarri dute. Baita azaroaren 30erako deitutako greba feministarekin ere. Kalitatezko zerbitzu publikoak eta lan baldintza duinak alderrikatu dituzte. Besteak beste, 10% soldata igoera edota lan kargak arintzea eskatuz. Bada protestak hautanan gatazkekin jarraiki goizunetan Urdulizko Mekanerreko langileek manifestazio egin dute Bilboko Eusko Jaurlaritzaren aurrean enpresak lantegia ixteko erakutsitako asmoaren aurka egiteko. Entzun jarraian Unai Mirasolain enpresa batzordeko LAB sindikatuaren ordezkaria. Gaurko gore baguna eta Eusko Jaurlaritzaren bilera daukagu industria sailan, alde batetik esan nahi dugu txosten bat eraiki nahi dugula externo adituekin, enpresa externakin, eta Mekaner ikuspegiko sozial batetik bideragarri plan bat egitea, eta hori dela eta eskatuko digu diru laguntza txosten hori eraikitzeko. Eta hortik irtetzen diren emaitzekin, gurekin defendatzea Mekaner ez arratzeko. Nafarroan aldiz, bulegoetako beharginek greba eguna dute gaurkoa. Sindikatuon proposamena da lehenik eta behin KPIa bermatzea eta bestalde batetik lanaldia murriztea. Hala ere, atzo elkartu ginen patronalarekin eta berriz ere mehatxuzko tonuarekin eta beti erabiltzen dituen argudio berak erabili zituen, berriz ere esateko beraien proposamena mantentzen dutela eta ez dutela kontuta, hau ez zuten horrela aipatu, baina gure ustez honen islada da ez dutela kontutan hartzen sektoreko errealitatea ez da langileen eskakizunak eta aldarrikapen. Eta Nafarroan garela bosbaeneko 10. lan ituna atzo izenpetzea espero zuen zuzendaritzak, baina beste astebete itxaron beharko du. Langileen batzordean gehiengoa duten bi sindikatuak, UGT eta Komisiones Obreras zuzendaritzaren proposamenarekin ados daude, bainaren onurak saldu nahi dizkiete langileei. Larunbateko arratsaldeko 4etarako deitu dute batzarrera, akordioaren nondik norakoak azaltzeko. Gainera aurre akordioari buruzko galdeketa bat antolatuko da datorren asterako. Bihar zuzendaritzaren eta langileen arteko bilkuran erabakiko da noiz egingo den erreferendum hori. Azken bi urrats horien zain, Volkswagenek oharbide zaieztatu du akordioa duela UGT-rekin eta Komisiones Obrerasekin. Jesus Galindo Industria harremanetako zuzendariak espero du langileek horren aldeko iritzia ere agertzea. Elak zein labek proposamen horren kontra egin dute ordea eta batzarra txanda bakoitzeko lan orduetan egitea hobetsi dute. Elaren arabera
batzarra parte hartzailea eta irekia izan beharko litzateke eta hori bermatzeko modua da astegun batean egitea. Alta batzordean gehiengoa dutenez larun batean egitea erabaki dute gainerako sindikatuek. Asteburuan fabrika itxita egon ohi da eta aparteko orduak ordaindu behar izaten ditu enpresak, baina nahiago du hori astean txanda bakoitzeko produkzioaten, baino labek aurreratu du ez dutela larunbateko batzarran parte hartuko. Joan den urriaren 14an Iñaki Abat Altsasu-Arrak gogora ekarri zuen gau hartan 7 urte beteko zirela begiak ireki zizkien muntaia bat sortzeko makineria abiatu zenetik 3 egunetara hilaren 17an 3 militar eta 4 pertsona bat atxilotu zituen foruzaingoak Iruñean gazte bati Nafarroako hiriburuko erdialdeko diskoteka baten atarian emandako jipoiagatik. Gaueko 2 istilun jai eremuetan biak tartean zibilak eta militarrak zaudela, baina amildegi batekin tratamendu judizial, polizial, politiko eta mediatikoan Iruñeko instrukzioko 4. zenbakiko epaitegiak atzo agindutako baldintzapeko askatasunarekin amaitu dena. 7 urte eta amildegi bat esan bezalaze Altsasu eta Iruñeko militarren artean. Duela hilabete eskas, 4 gizonek izugarrizko jipoia eman zioten Iruñean, zentral aretoko atearen aintzinean, bertze gizon bati. Egun hauetan, jipoia errautsa bezala zabaldu da sareetan barrena. Izan ere, astinaldia emandako 4 lagunetatik 3 Espainiako militarrak dira. Militar horiek Nafarroan daude igorririk Berriozargo Aintzoain militarren kuartelean. Iruñeko instrukzioko 4. zenbakiko epaitegiko titularrak behin-behineko askatasuna eman die 4 atxilotuei, baina zauri larriak eragitea leporatzen diete. Epaitegira astero agertzeko betebeharra ezarri zaie inputatuei, baita biktimaren gandik urruntzeko agindua ere, iturri judizialek jakitera eman dutenez. Era guztietako erreakzioak bildu dira sarean. Aunitzek Altsasuko auziarekin alderatzea eskatu dute, eta lege antiterrorista aplikatzea eskatu dute hainbat erabiltzaileek. Politikari batzuk ere eman dute bere iritzia. Errate baterako, Jon Iñarrituk errandu, azalpenak eskatuko dizkiola Espainiako gobernuari. Denborak erranen du auzi hori auzitegian bakarrik konpondu edo Espainiako gobernuan izanen ote den mintzagai. Bestaletik urrats bat gehiago egin du askatasunerantz, Jaik Sesnal Euskal presoak etxeratek jakinarazi duenez, iaztik ezarria zuen eskumuturreko elektronikoa kendu diote, Baionako presondegian joan den astean Jon Parotekien egin zuten modura. Baldintzapean aske gelditu da Esnal eta berak ere neurri zorrotzak bete beharko ditu, datozen 10 urteetan egoera berean da Frederik Aramburu Sistorrere. Eta honekin kirolarloan murgilduz, Guainran lasterketaren 6. edizioa heltzegun egingo da urriaren 29an korrikalariek Arabako Errioxako paisaietatik eta upategetatik barrena ibiliko dira inguruaz eta kokiko produktuetaz gozatzeko aukera ematen duen jarduera honekin. Guainran lasterketa eltziegora ailegatuko da urten. Probaren 6. edizioa urriaren 29an egingo da 3 modalitate ezberdinekin. 10 eta 20 kilometroko lasterketak eta 10 kilometroko martxa herrikoia. Azkeneko honen ibilbidea herriko mahasti eta upategietatik igaroko da. Osotara 3 upategi bisitatuko ditu bakoitzean ardo bana hartzeko aukerarekin. Tokiko produktuak eta kirola batzeko aukera paregabea. Ibilaldi herrikoia eta lasterketak amaitzerakoan Eltziegoko herrian ere hainbat puntu egongo dira ardo desberdinak probatzeko, gastronomia aldetik parrilla erraldi bat egingo da, paella jateko aukera izango da, eta
bisibilidadea eman nahi diogu, bai Arabar Errioxako gastronomiari eta baita ere bertako produktuei. Modalitate guztiak batuz, 3.000 lagunek hartuko dute parte lasterketetan. Dortxal guztiak jada agortuta daude. Hala ere, urriaren 29an Eltzigora gerturatzen direnek, tokiko ardo eta pintxo azokaz gozatu ahal izango dute. Badaraban garela kultur arlotik bada berririk ere Euskadiko orkestrak 4 ekoizpen propio sortu ditu musika gela 2023-2024 zikloaren denboraldirako. Osotara 50 jarduera baino gehiago eskainiko ditu Donostia eta Gasteizen musika gazteengan gerturatzeko asmoarekin jaiotako zikloak aste honetan bertan hasi dira gainera ikaslei zuzendutako kontzertuekin. Eta asteburuan musika familian zikloaren kontzertuei hasiera emango dio orkestrak. Miramonen eskainiko duen ikuskizun batekin hain justu. Geroz eta bullying kasu gehiago ikertzen eta detektatzen dira sentsibilizazio eta ezagutza handiagoa dagoelako Jaurlaritzaren arabera bullying protokoloa egon badago, baina gabeziak baditu. Tartean ez du arrazakeria aintzat hartzen. Hala gaurkoan bullying eta arrazakeria gaiak lantzeko gurean izan dira David Ontoria Kongito laburmetraiaren zuzendaria eta baita ere Maitane Olatz Azalak elkarteko kidea. Haiei eginiko elkarrizketekin utziko zaituztegu jarraian. Erdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gaurkoan gurekin dugu David Ontoria, sinema zuzendaria. Kaixo David eta ongi etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Bueno, Kongito laburmetraiaren zuzendaria zara. Kongito laburmetraiak Malikenen historia azaltzen du, eskolan arrazakeria eta bullyinga pairatu duen haur adoptatu baten historia alegia. Zergatik erabaki zenuen gai hau azaleraztea? Proiektu hau sortu zen Azalak elkartearen baitan, ni Azalak elkarteko kide bat naiz, eta elkarte honetan arrazakeriaren aurka bultzatzen dugu, eta hori batez ere Afrikatik datozten umeak, arrazializatuak, erramintak edo babespen motako bat eman nahian, ezta, hori, adoptatzen direnean, gero eskolan ez dituzte hori erremintak eta arrazakeriaren aurkako baliabideak. Eta hor sartzen da, hori, arrazakeriaren aurkako laburmetrai bat egiteko gura, eta, proposatu zidaten, elkartean hori egitea, zenik jan 2 laburmetrai egin dituen, eta hori, ni baietz esan nuen, eta gidoia prestatzen hasi nintzen, baina, karo, beste gauza bat gertatu zen. Zen ni, karo, ez dakit nik uste du zinemaz dela bakarrik mezu bat ematea. Orduan bai arrazakeria txarto dago, baina ere bai zinea egin nahi dut, ezta? Eta irudi originalak eratzea. Orduan hor nik eragiketa bat egin nuen, non batu nahi nuen hori mezua, eta ere bai zinea estimulante bat egitea, ez? Orduan, bizualki, atentzio asko dago planoetan,
Eta ere bai, historiaren inguruan nik egin nahi nuen pizkat poliedrikoa. Ez bakarrik biktimaren historia, baizik eta gurasoen kontraesanak, esanguratzea, eta ere bai laguna, eskolan duen lagun baten, hori, konfliktoa. Ze berak maliki lagundu nahi dio, baina, karo, presio bat jasatzen du taldearen klase osoaren bidez. Orduan, karo, dago como bi aukeren artean, ez? Orduan, kontestu hori ere bai transmititu nahi nuen. Hainbat ertz aipatu dituzu, ez? Izan gurasoena, izan Malikenen lagunena, edo protagonista berarena. Izan ere bat amale sentsibilizazioa egitea egun ezinbestekoa bada, orduan hainbatean hori izan da laburmetrai honen helburua, ezta? Bai, hori izan da helburua eta horregatik beste perspektibak jarri ditugu mahai gainean. Ze bakarrik biktimarena bakarrik jartzen baduzu, karo, jende asko ez du hori jasan eta ez dakiten nola hasi laguntzen, baina karo, lagunaren perspektiba jartzen baduzu, hor ja identifikazio gehiago lortu aldute, eta hori da izan da helburua. Jendeak leku desberdinetatik historia honetara ailegatzea eta empatizatzea. Eta Kongito laburmetraia dagoeneko ikusgai dago, ezta? Eta, zein da, jaso duzun harrera? Harrera oso ona, benetan, ja estrenatu zen Hego Amerikan, Mexikon, Uruguayen, eta gero ja hemen, Euskadin, estrenatu da Korterraza festivalean, Gasteizen, eta ere bai estrenatu da Santurtzinen. Eta orain, zinema ikustezineko zinemaldian ikusiko da. Eta hori, eta gero ere bai, azaroan ikusiko da zinema oso garrantzitsu batean, eta izango da Estatu Batuetako estreinaldia. Orduan oso harro nago hori izan duen ibilbidearekin. Zorionak orduan. Izan ere, mahai gainean jarri behar da arrazakeria gaia oraindik, eta, Kongito laburmetraia aipatu dugu, baina ez da egin duzun lan bakarra, ez da? Beste bi laburmetrai ere egin dituzu. Bai, egin ditut bi laburmetrai, bata izan da Takto, bi nesken arteko historia hori LGTB-aren barruan, eta bigarrena izan da Aifuera, da alien eta zientzia fikziozko historio bat. Eta Bilboko Fant festivalean ere bai estrenatu nuen. Orduan bai gustatzen zait aldatzea. Gai sozialak jorratzea gustatzen zait, baina ere bai ez dut gauza bera bat egin nahi. Aldatzea gustatzen zait. Orduan imaginatzen dut, orain dagoeneko bi laburmetraia egin duzu gai sozialekin harremana dutenak edo, eta beste bat zientzia fikzioarekin. Orduan agian etorkizunari begira bestelako gai bat landuko duzu. Bai, badaukat beste gidoi bat, beste laburmetrai batentzako, eta hauze da beldurrezko eta fantasiazko istorio bat. Orduan, baina hor ere bai saiatuko naiz bi munduak batzen, hauze da. Fantasiazko mundua eta deitate afrikarrak errepresentatzeko erabat aurkitzea. Ze mitologia afrikarra ez dago superinfrarrepresentatua. Orduan hori bai jorratu nahi dut. Aipatu duzu lehen, Kongito laburmetraia ikusi ez dutenek aukera. Izango dutela ikusteko hemendik gutxira, eta beste bi laburmetrai ere egin dituzu, ez dakit non dauden eskuragarri edo ikusgai. Bai, hori oso garrantzitsua da, ze batzutan laburmetraiak aurkitzeko oso zaila da. Ez daki zergatik bakarrik zinemagileak festivaletan erakusten dituzte eta gero ez da gehiago jakiten. Orduan nire YouTube kateko katera igo ditut nire bi laburmetraiak, da David Ontoria, bilatzen baduzu David Ontoria Takto edo Aifuera, aurkituko dituzu. Eta intentzioa daukat festivalearen zirkuitoa amaitzen denean Kongito ere igotzea. Orduan, bi laburmetraiak dagoeneko daude igota, Kongito ere igotzeko asmoa duzu. Gainera laburmetrai horiek ez dira oso luzeak, ez da? Edo zenbat irauten dute? Joan naiz pizka bat murrizten, ze Takto izan zen 20 minutu.
Vale? Lehenengo muntaia izan zen 35 minutu, baina gero Maitane Carballo editore oso narekin, baina 20 minutura jitzi genuen, eta gero aifuera 13 minutu, eta kongito da 15 minutu. Orduan, bueno, ni uste dut ez direla oso luze sentitzen. Orduan, luze ez direnak, gonbite, ez da? Gonbite hori ikusteko eta gai ezberdin horiek beste ikuspegi batetik ere ezagutzeko. Bai, hori da, uste dut, jendea sartu nahi badu nire YouTube katean, eskertuko dut, eta hori komentarioren bat, jarri nahi badute, ni eskertuko nuke, bai. Eta zinemaz gabiltzala, azken galdera bat egin nahi dizut, euskal zinemaren inguruan, ez dakit nola ikusten duzun egun egoera? Karo, galdera hau zaila da erantzutea ramifikazio asko du, bale? Ze alde batetik badaude zinemagile oso onak, talentu mordoa dago, baina beste alde batetik ez dago laguntza instituzional nahikoa, nire ustez. Orduan, nire ustez telebista publikoa gaitasun gehiago du eta produktu konservadoreagoak bestea nahiago dute eta hor paradigma aldaketa bat egon beharko litzateke hori produktu freskoak, potenteak sustatzeko. Orduan batetik, telebista publikoan bestelako eduki batzuk jartzaren aldarria eta gero diru laguntzea euskal zinemagile horiek. Bai, gauza bat gertatzen dena da, zu ikasten duzun ni moduan zinema eskola batean, baina gero oso zaila da hor, saltoa egitea eta zinemaz bizitzea. Eta hor, telebista publikoak adibidez, ideia bat izango litzateke, gidoia irakasten duten ikasleen artean, nolabait jarri plantilla profesional batean, eta hor enlazatuz, jende asko geizten dira. Jende asko ikasten dute zinea, ikusten dute ez dagoela inolako ahalbiderik, konexioak oso importanteak dira, eta ez badituzu jende nahikoa ezagutzen ez zara ailegatzen postu horietara. Orduan, ahalegin gehiago egin aldirela uste dut. Ze izan ere, alde batetik, badaude euskal zinemagileak, eta horrez gain, euskal zinemagile ikusleak ere badaude. Orduan, beharrezkoa da hori bultzatzea, ze izan ekoizteko eta ikusteko publikoa badago eta ekoizleak badaude ere. Claro, hori da, ni uste dut jende oso gutxi edo gutxiago ikusten du telebista publikoa, ze kontenidua edo jartzen diren produktuak ez dute hitz egiten jendeaz benetan preokupatzen diren arazoei buruz, eta orduan hori ireki egin behar da abanikoa, eta egin diren saiakerak demostratu dute hori Altsasu miniserie edo Ondaragoak, baina izan dira kasu oso puntualak eta ez dute horri kontinuitate bat eman. Eskerrik asko, David Ontoria, zinema zuzendaria gurekin izateagatik gaurkoan. Eskerrik asko zuri. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara, orain arte. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan.
Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroiden lan bat izan delako edo instituzioengan askotan, ez? Eta pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain naturala ateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herriak, herritarrak zaintze hori berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta jada eskuartzea martxan dago, 25 pertsona daude eskuartzen momentu honetan, eta orain falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, ez? Gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, ez? Eta batzutan, ez, ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Programaren helburuetako da zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza pixka udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, ez? Askotan hori da galdera. Eta pixka hor pertenentzia landu, ez? Eta komentat denok egun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia. Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ez? Ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzia dakaten, ez? Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna, auzo zain izan nahi duen pertsonakin da pixkat niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaita hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta aportazio bat bezala, ez? Azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak egongo lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, ez? Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, ez? Hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, ni miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, ez? Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, ez azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, ez? Izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten baldin bat zerbait aldatu dela, ez? Zaintzadirekin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Oiartzu egiten diogu deialdia, ez? Azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera.
Gero eta bullying kasu gehiago ikertzen eta detektatzen dira, arlo horretan sentsibilizazio, trebekuntza eta ezagutza handiagoa dagoelako Eusko Jaurlaritzaren arabera. Protokoloa badago, baina gabeziak baditu. Tartean ez du arrazakeria aintzat hartzen. Azalak elkarteak arrazakeria eta beltz fobiaren aurka lan egiten du. Bereziki, nerabe, haur eta gazteek pairatzen dutena. Hala, gaiari heltzeko, pantailaren bestaldean dugu Maitane Olatz, Azalak elkarteko kidea. Kaixo, Maitane? Kaixo, egunon. Aipatu dugu, ezta? Azalak elkarteak arrazakeria eta beltz fobiaren aurka lan egiten du, bereziki haur nerabe eta gazteek pairatzen dutena, ezta? Zein da zehazki Azalak elkartearen helburua? Bueno, ongi esan duzu, helburua, arrazakeria eta kasuan gure seme-alabek pairatzen duten beltzfobiaren aurka borrokatzea da, eta nagusiki gure esparrua, eskola esparrua, eta gero eragingune gehiagotara gizartera heltzea ere bada. Eta helburu horiei helduta, ez dakite zer egiten duzuen, zer bultzatzen duzuen? Bitu. Gu familia elkarte bagara, kasuan seme-alaba arrazalizatuak dauzkagu denok, bai ala bai, eta guretzako elkargune bat izaten hasi zen hori, joan gara pixkanaka helburu formalagoak jartzen, eta gaur egun ikusi duzuen aurretik David Ontoriak egindako laburmetraia dugu gure produkzio propio gisa, baliabide bat. Eta gure helburu nagusia baliabideak sortzea da, gure seme-alabek referenteak izan ditzaten, bai eskola esparruan, bai bizitzan, azkenean minoria edo gutxiengoa izateak suposatzen duen erronka handia delako txiki-txikitatik hasita. Haur nerabe eta gazteen arrazakeria eta beltzfobia izan ere zein da, zuek ikusten duzuen egungo argazki orokorra, sentsibilizazio eta kontzientzia handiagoa dagoela esango zenukete? Bueno, alde batetik, gaur egun ez, gizarte informatizatu batean bizi gara, denok dakigu zer den arrazakeria, baina inor ez da arrazista. Orduan, paradogikoa da, gu guraso bezala bizi dugulako, ez guk baizik eta gure seme-alabengan ikusten dugu, bizi dutela egunerokotasunean arrazakeria edo mikroarrazismoak, ezta? Ze gauza txikiak izan daitezke, baino badira. Eta horiek, tantaz-tanta, pertsona arrazalizatuek esaten dut, ezta? Oinaze handia direla haien bizitzan zehar, hori pairatu beharrak ondorioak dituela luzetara. Eta orduan gure helburua guraso oro bezala ez da babestea eta horri aurre egiteko erramintza bilatzea da, baina panorama ez da positiboa. Gero eta era oldarkorreagoan edo zabalagoan jendeak gure seme-alabekiko jarrera razistak asaltzen ditu eta honi aurre egiteko ahaleginak gureak. Aipatu duzu, ez da, Maitane, jendeak diola ni ez naiz arrazista, baina gero arrazakeria badago, eta mikroarrazismoa aipatu duzu. Ez dakite jendeak ulertzeko edo zeintzuk diren mikroarrazakeri kontu horiek adibideren bat eman dezakezu? Bueno, adibideak asko dira, gure seme-alaben anekdota bezala konta ditzakegunak, baina badira gertaerak, puntu handiago batean edo gutxiagoan, umeek ekartzen dizkigutenak. Eskolan, askotan, eskola esparrua delako umeek ordu asko ematen dituzten esparru bat, ezta? Normalean, haien izenak ondo ez ahoskatzetik hasten dira, ez dakigunean ere haien jatorria zein den edo suposatzea haien jatorria atzerriko izan behar dela, hau da. Gure seme-alabei askotan galdetzen dieten ongoa zarete. Eta erantzuna Bilbo edo Erandio edo berdin da, beste herri bat izaterakoan, jendeak galdetzen dut, baina nongoa. Eta horrek, galdera horren atzean dagoen erantzuna edo jakin nahia bada, jatorria zein den, bai? Eta gure umeak, arrazelezatuak izan arren, Euskal Herrian jaioak izan daitezke, batzuk bai besteak ez. Baina ez da erantzun hori ontzat hartzen. Orduan, etengabe ez da zure nortasunean kraska ibiltzeak, horrek badu azkenean ez da nolabait eragina haien psikean, haien garapenean. Hori alde batetik, beste aldetik,
suposizioak egitea, hau da, beltza izateagaitik, korrika ondo egingo duzu edo dantza ondo egingo duzu. Horiek badira estereotipo batzuk jendearen buruetan daudenak eta hoietatik abiatzen dira jokabide edo jarrera rasistak edo mikrorasismo horiek egunerokotasunean dauden gauza txikiak, baino tanta ez da badoazenak gainezka egiten. Aurreitziak aipatu dituzu, aurreitzi bat bada ere askotan ikusten dena edo euskaraz ez egitearen kontua, ez da adibide on bat dela hori? Hori da. Hain zuzen behitu hori, ez dizut aipatu, baina zenbat eta zenbat ume etxetik euskaldunak dira, eta zuzenean gaztelaniaz mintzatzen zaizkie irakasleak edo ondorioztatzen dute haiek direla lotura egiten dituzte bai arrazializatua izatearekin eta erlijio sinismenekin edo hizkuntza ez jakitearekin edo jatorriarekin eta gauza guzti hau azkenean seme-alabei sortzen dietena da azaldu beharra, behin eta berriro justifikatu beharra haien jatorria, haien nortasuna, haien den dena, behin eta berriro azaldu behar izate hori, gehiagizko esposizio horri. Eta aur nerabe eta gaztez gabiltzala zentroen kasuan, bullying protokoloa badago, baina protokolo horrek baditu gabeziak, ez da, tartean arrazakeria ez baitu aintzat hartzen protokolo horrek. Bino, ni ama izateaz gain irakasle ere banaiz eta protokoloak ezagutzen ditut, eta esan behar da protokoloa berez ongi dagoela, ongi egiten denean baduela funtsa, baina zer da gertatzen dena? Pertsona zuriok ez dugu arrazakeririk biziko gure bizitzan, eta bizi ez dugunez, ez dugu detektatzen. Ez gara gai, ez badugu kontzientzia edo formakuntza espezifikorik ez gara gai, esan bezala, identifikatzeko. Orduan, zer gertatzen da bullying rasistarekin? Beti gutxietxi egiten dela, hau da, ume batek eskolan bere irakasleari esaten dionean, nire ia ikutu didate baimenik gabe, irakasleak esango du. Eta, zer? Edo nire iearekin edo nire itxurarekin sartu egin dira eta irakasleak esango zu, bueno, umen kontuak dira. Zuk ere erantzu jozu edo ez egin hau edo dena delakoa, baina ez dio ikuspegi antirrasistatik daukan kutsua emango, eta orduan ez da erantzun zuzenik emango. Azken batean eskoletan falta dena delako ikuspegi antirrazista, antikolonialista bat, eta hori pertsona zuriok ez dugu. Ez dugu ez bagara formatzen bereziki. Orduan hor dago hutsune handia. Ikuspegi antirrazista, antikolonialista aipatu duzu, zein garrantzitsua den kontzientzia hori eta formakuntza horiek bultzatzea, ez da? Eta zuek azalak elkartetik, hainbat ekimen dituzue, formakuntza horiei dagokiere, sokertzen ez baldin banaiz? Bai, gu ere realistak izan behar gara, guraso edo familia elkarte izanik ere mugak baditugulako, baina guk adibidez David Ontoriak egindako laburmetraiaren helburuetako bat, orain da ikusentzunezko produktu hori umentzako egokia badena, hausnarketarako, eskoletara eramatea. Eta eskoletan eramateko, agian gida didaktiko baten laguntzarekin, irakasleek landu egin alizatea eduki horiek eskoletan izena jartzeko eta identifikatzeko zerbait, zer ez, kontu hauetan. Eta, oraindik badago lan handia egiteke ez da, eta izan ere eskoletan ez da behar beste lantzen, ez dela behar beste lantzen esango zenuke arrazakeria, eta zer gehiago egin daiteke formakuntzak adibidez aipatu dituzu, adibidez bideo laburmetrai hori ikastoletara eramatea? Bai, badaukagu gizarte zuria gara, Euskal Herria naiz eta koloretako izan, eskoletako representazio gehiena zuria gara, ez dago ikuspegi hori izan bezala, eta gainera, hain sutila den detaile, baino, inauteri guztietan, otsai aldera, urtero elkartean, Euskal Herriko eskola askotatik kexak jasotzen ditugu, klaustrotik, Afrikar mozorroa erabili nahi delako eta umei agian arpegia beltzez blackfaceak egiten direlako. Edo nolabait estereotipoetan oinarritutako mozorro burleskoak edo planteatzen dira klaustrotatik horren txarkeri ikusi gabe. Horrek duen sakon, duen
pisusakon guzti hori historikoki, hortan, ohartu gabe, planteatu egiten dituzte. Orduan, gabezi itzela da, baina hortik hasita erreferente falta ere beste bada. Liburuetan, historia liburuetan edo errepresentatzen dituzten pertsonetan ez dago razializatutako eredurik, eta horiek ere sortzea eta eskoletara eramatea ere gure lana da. Aurrentzako liburuetatik hasita, edo eredu izan daitezken gure gizartean dauden pertsona bada, David bera guretzako elkarteko kide referente bada gure umentzako, zinema zuzendaria delako, eta gure umeak ez direlako ez da, estereotipotan, enkasillatu behar etorkizun batean, nahi dutena izatera iritsi daitezkelako, eta hori erakustea nahi dugu eskoletan, ez da? Erreferenteak aipatu dituzu, zein garrantzitsuak diren erreferenteak, David Ontoria bada referente bat, eta aipatu duzu nola, zuen helburua dela, ez da, kongito laburmetraia ikastoletara eramatea, edo zeinbait ikastoletan hori ikustea, kontzientzia edo lantzeko. Orduan, esan genezake, hori dela eskuartean duzuena orain, edo ez dakit beste zeo zer duzuen? Momentu honetan, badiotzut, indarrak hortan zentratu ditugu, eta baita ere gero gure hilabeteroko topaketak antolatzen ditugu, umeak berdinen artean mugitzeko, eta haiek, gutxiengo diren horiek, egun batean gehiengoa izan daitezen, eta haien inguruan eratzeko ekintzak. Baina printzipio baten elkartetik orain, momentu honetan, zentratuta gaude, David Ontorioaren laburmetraia zabaldu edatu, eta erabilera pedagogikoa egin dadin. Eskerrik asko Maitane Olatz, Azalak elkarteko kidea gaurkoan gurekin izateagatik eta hurrengo arte. Mila esker, ondo izan. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edonola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.